Ni Maria González Gorosarri naiz, EHUko irakaslea, albisteen kalitatea, kalitatezko kazetaritza ikertzen dut, eta alde horretatik generoan hedabideek plazaratzen dituzten framinyak edo aurreiritziak ere landu egiten ditut albisteen kalitateari kalte egiten dotzien neurrean. Gai honetan heldu nintzen, tesi egiten nengoara, alboko bide batetik. Konturatu nintzalako zelan, nik albisteen kalitatean neurtzen dut, ez da, kalitatezko kazetaritza, eta hor zeharka, etengabean sartzen zitzaidan gaia hau zera zan. Hau da, lehenengo eta behin, ustezko hori txarto erabiltzen dela. Ustezkoa izango litzateke atzilotzen dabien egile bat, ez da, lege hauste baten egilea. Eta atzilotzen dabien unean, hori ustezko egilea izango da. Baina bere bila dabizenean, edo baten bila eta baten bat identifikatu guran dabizenean, hori ez da ustezkorik esan dute, hori egin daban pertsonaren atzetik nabiltza, baina hori nahaztu egiten dira. Kontua da, eta nik zientifikoki lortu dudana da, ia hori beti horrela izaten den. Eta emoitzak diote, eraso sexisten kasuetan, 3 aldiz sarriagotan erabiltzen dela ustezko keri hori. Horregatik keria atzizkia gehitu notzan, batez ere, Andreon gaineko gezurti itxurako presuntzioa delako. Eta txarto erabiltzetik, pertsonari dagokiola ustezko egilea izatetik, jaganera osotara zabaldu da, baina batez ere, eta hainbat kasutan bakarrik, Andreok salatzen dugunean. Eta salatzen duguna beti zerren da, edo eraso sexista batez ere, eta sexu indarkeria. Eta horretan, ja ez da bakarrik pertsona ustezkoa esaten dutziena. Geuri esaten dozkue alde batetik, Andra batek ustezko sexu eraso bat salatu du, eta hori ez, guk salatu egiten duguna da gertatu dela. Zezuk esaten badozu, sexu eraso hori ustezkoa izan dela, horrek esan nahi dago kazetari horrek badaukala gezurretan gabiltzala esateko probarik, eta ez daukien probarik. Eta, orain lamanadaren kontuan ikusi duguna izan da, zelan korreok berak esan daban ustezko biktimak deklaratuko duela gaur. Hori diozu da, zu dakizulako gezurretan dabilelako salatzailea, eta hori kazetari batek ez daki. Beraz, hortik dator ustezko keria itxura, horrek bigarren plano batean salaketa faltsuen buloa elikatzen da balako. Hau da, kazetariek daukaten framing edo aurreritzi sexistak dira, baina etengabean elikatzen dutena da existitzen ez den errealitate bat. Eta hori salaketa faltsuena da. Jakin badakigu adibidez, krisialdi ekonomikotik ona, salaketa faltsuen kasua lapurretan 100%koa dela. Dela asegurutik dirua kobratzeko. Dela beste nondik ezin dugulako diru hori justifikatu. Beraz, 100%ko salaketa faltsuak dagoz lapurretan, eta kazetariek ez dute esaten ustezko lapurreta bat egon da ez dakit. Zuzenean esaten dutena da lapurreta bat egon dela, baina gero Andrasko batek sexu erasorik salatzen duenean, bere kasuari bai esaten diote ez dela argia. Kazetaritza profesionalen ikuspegitik esan daiteke, salatzaileak dio eta berak dioena, guk ezer epaitu barik. Salatzaileak salatu dabana, bere horretan, gure basukako txartean ipini. Gainera, ustezko keriarik ez erabiltzeko atzilotuaren gainean ere ez zehor nahaztu egiten dira, hor beti etengabean aipa daitekena da prozesu judizialaren bidea, atzilotua, prozesatua, implikatua, akusatua, eta hor ez daukagu ustezko keriarik, ze azken batean hori gertatzen den errealitatea da. Eta alde horretatik benetan goraipatu behar dela eitb.eusek Twitter bidez azkeneko 6 urtean honen gainean zehozer esan izan dotzadanean beti zuzendu egin dabila albistea. Aldi berean, ETBek ez, zan nahi dut. Naiz eta edabide bera izan, Twitterren gure iradokizuna jasoteko eitb.eusek bai kontuan hartzen dituela. Eta badira bizpahiru urte ezer zuzendu behar ez jakenik zuzenean ondo egiten dabilelako. Alde batetik dago, ustezko keriak, ez da horrek gure emakumeon sinesgarritasunari eraso egiten dotzen kontua da, eta bigarren kontu bateri erreparatzen dotzadana da Andreon aurkako indarkeriaren erotizazioa. Eta horretan, azkenengo 5 urtean, esaten nabil ez dala, bortxaketa bat ez dala gogoz kontrako sexu harremana. Inoiz ez dalako harremana, bortxaketa ere ez da sexua, baizik eta sexualizatutako indarkeria.
Eta beste kasu batzuetan gizonen aurkako bortxaketen berri ematen dugunean, bai esaten dugu edo bortxaketa bat egon dela, edo ez dakit zer zulotatik ez dakit zer sartu dioten, ez dela zertan gorputza tala izan, baizik eta botillak eta, baina aldiz, Andraskoen aurkako bortxaketetan, bai esaten da hori sexua dela, eta txarragoa oraindik dana bai sexu harremana. Eta horrek funtzean dakarrena da, Andraskoen gorputzak zurritzen ez dabala aritzera ematea, ez da, azken batean guk gogoz kontra bat ere onartzen badugu gure gorputzak ez duela sufritzen, eta hori ez da egia. Nik esan nuke hor gradazio bat dagoela, Espainiako fascismoak errepresaliatutako Andreon kasuan, hor utzetik hasi ginen ez gendozelako ezagutzen. Eta gu izan gara, neurri handi batean, euren testigantza zuzenean jaso dugun belaunaldia. Baina euren bila fundir izan gara, naiz eta eurek euren testigantza idatzita eta editatuta eta argitaratuta izan. Ze historialari batek ere ez zien erreparatu. Baina ez bakarrik historialari akademikoek, kontua izan zen, ikusgaitasunik ez daukatela, ze euren kideek ez abiezan kidetzat hartzen. Euren kideek ez zebazan Andraskoen borroka euren borrokan parekotzat hartzen. Orduan eurek astu egin gintuzten, eta gero, non orgutaz akordatu izan danean, beti bakoitxau itzurako horregaz, ezta? Azken batean gure militantziaren desakreditazioa dakarrena. Ematen duela, baitasunak bultzatuta, norbaitekin maitenitzen garela, eta horrek definitzen dabala gure konpromiso politiko maila. Eta ez da inondik inora horrela, alderantziz, fascismoak espetxearekin errepresaliatutako Andreen kasuan, gehienek izan zuten harremana, bertan bera gelditu zen, gizon errepublikano eta abertzale horrek abandonatu egiten zituztelako espetxean zeuden Andrea. Beraz, euren konpromisoa ez dator maitasunetik, euren konpromisoa eurena da, eta ere ez dira ez biktimak eskoitaduak. Baina honen beste puntan daukaguna da, Andreon maltzurkeri hori berezkoa daukaguna. Emakume militanten historia aztertzen dugunean, etengabe fokoa monjen gainean ipintzen da, esateko ze krudelak ziren, baina monjak ez ziren ejerzitoko kideak baino krudelagoak, inondik inora. Sexuelazo masiboak ejerzituak egikaratzen zituen hemen, ezta? Eta horren gainean ere, ez da berbarik egiten, eta aldiz fokoa monjei ipintzen zaie, berretzi egiten dabielako, Andreok maltzurrak garala. Eurek ez dabe ikusten zelan atzean gelditu izan diren, edo zelan historiak baztertu izan dabien, ze beti bizi izan dira historiaren behaldean. Baina horrek militantzia politikorik ez dabe inoiz itzi, beti jarraitu izan dabe antolatuta, alkarren inguruko alkartasun sareetan, eta eurek barneratuta eukidabien sinesmena izan da, euren kideek ez da bizela kidetzat hartu. Orduan, euren borroka, eurena izan dela, eta horretatik aurrera egin dabiela, beste gainerakoen bizkarra jasonda. Baina horrek ez da esan gure, eurek ez dabiela euren burua politikotzat hartu izan. Gustauko litzakit horrengo elkarrizketa Iratxe Fresneda EHUko irakasleari egitea, bera zinemagintzan eta serietan aditua dalako eta batez ere genero estereotipoak landu dituelako.